guzioi, ongi etorriak, Nafarroa ofizialetik, Nafarroa herrialera, zikloaren lehen solasaldi honetara. Txaleko 7 eta 7 minutu, pixka bat berandu hasi gara, baina zuzenean ari gara Iruñeko Katakrak liburu honetatik, baita streamingez euskalherria.eus, herria.eus eta nafarroa.hitza.eus webgunetatik. Izan ere, hause ziklo hau Nafarroako hitzak, Euskal Herriatiak eta Berria egunkariak elkarlanean sortutako egitasmoa da. Aldaketaren kontzeptua nolabait ardatz gisa hartuta, aldaketa ez bakarrik aldaketa politiko gisa ulertuta, baizik eta zentzu zabalagoan, aldaketa ideietan, harremanetan, kontzeptuetan, eta gaur adibidez euskalgintzaz ariko gara. Aldaketa euskalgintzan esparruan, izan ere, eta batez ere nahitasunako ekitaldiaren ostean nabari da aldaketa hori sumatzen da, eta beraz euskalgintzaren iraganaz, egungo egoeraz eta etorkizunean sor daitezkeen aukera berriez solastuko gara datozen minutuetan, eta horretaz guztiaz mintzatzeko, hemen aldamenean dauzkat gure gaurko gonbidatuak, solaskideak, alde batetik Iñaki Lasa, kontseilukoa, bestetik Nekane Otamendi, ikako kidea, eta bukatzeko Elios del Santo, aekako kidea, atxaldeon guztioi. Eta, esan dudan bezala, anaitasunako ekitaldia duela gutxi izan zen, larun batean, eta, milaka euskaltzalek kiroldegia bete egin zuten, bete egin genuen, hobeto esan da, euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatzeko, baina, ordukoa etzen izan manifestazio bat, etzen izan ekitaldi soil bat, indar erakustaldi soil bat, baizik eta, ikuskizun irudimentsua izan zen, hunkigarria ere bai, emozionala eta, sormenez beterikoa. Eta, nire lehenbiziko galdera, hildo horretatik eginen dut, lehenbizi Iñaki Lasari. Nola bizi zenuen zuk eta ze balorazio egiten duzue kontseilutik anaitasunako ekitaldi horretaz? Balorazioa egiteko momentuan eta azpimarratu behar dira helburuak, zergatik egin genuen hori eta momentu hortan eta gogoratzen baldin baduzu 2010ean ja egin genuen manifestazio jendetsu hura, garai hartan plazaratzen da lehendabiziko aldiz euskaraz bizi nahi dut idea. Horre manifestazioan ja agertzen dira lehendabiziko pertsonak kartel horrekin eta pixka bat idea hori landu nahian. Manifestazio hura antolatzearen arrazoia izan zen UPNren gobernuak era ja basatian jarri zuelako itotze ekonomikoaren politika, ezta? Ia konturatu ginen, euskararen alde, ari ginen erakunde guztiok, egoera benetan zaila zela, eta horri irauteko problemak izango genituela, eta horri aurre egiteko alor sozialetik indarra ematen zigun bakarra jendea bera zen, ezta? Beraz, jendearen aktibazioa bilatu izan dugu 2010etik ona, bilatu izan dugu alde batetik ere kontzientziazioa, pixka bat euskara bizitzarekin erlazionatuz eta bizi nahiarekin erlazionatuz, eta ez bakarrik Nafarroan sortzen da, baina hori Euskal Herri osora edatzen da kontzeptu irautzaile bezala, ezta? Pixka bat, behin hasten zarenean pentsatzen euskaraz bizi nahi duzula, ordun bihurtzen zara eragiko. Beraz, 2010etik 2015era 5 urte dira, 5 urte lanean, eta orain ez bakarrik euskalgintzak eraginda, beste arrazoi desberdinigatik ere, krisi ekonomikoaren eraginez eta ustelkeria kasuen ondorioz eta ikusten du inoiz baino ahulago UPNren gobernua eta ondorioz aldaketa inoiz baino posibleago. Beraz, guk egindako balorazioa ikusten genuen orain da momentua hainbat idea azpimarratzeko. Eta anitasunak horiek azpimarratu nahi izan zituen, gero zuek baloratuko duzu lortu genuen edo ez. Lehendabizi aldaketa kontzeptua. Iruditzen zaigu aldaketa kontzeptua likatu behar den zerbait dela. Ez da erreza izango, inkesta guztiek adierazten dute hor pixka bat posible dela, baina ez segurua.
Eta ondorioz, jendea, bakoitzak bere sektoretik, aktibazioa behar du, bai? Jendea aktibatu behar dugu aldaketa hori posible izan dadin, horretarako arrazoiak emanez, eta horretarako azalduz, zergatik behar du. Beraz, aldaketa konzeptua elikatzea izan zen arrazoietariko bat, abaitasuna antolatzeko arrazoietariko bat. Bestalde batetik, kontuan hartuta, oso gogorra izan dela euskararen kontrako politika hori, gobernu berri batek, ezer gutxi eginda, ja aldaketa egiten duela iraduki dezake, bai? Bai alor, bai zera murrizketa pixka bat arinduz eta lau neurri indarrean jarriz, abiatzen garen ez oso azpitik, sensazio izan daiteke, ja, aldatu da. Euskararen normalizazioak ez du behar makillaje, ez dugu behar sigla aldaketa bat, politika makillatu bat egiteko. Behar dugu hizkuntza politika egoki bati oinarria jarri. Eta orduan, hori kontatu nahi genio jendeari, hori hainbeste jenderi kontatzeko ekitaldiak aukera mazigun, ezta? Egon bali mazineten ikusiko zen ituzten lau zutabe horietako bakoitzak zer esan nahi duen azpimarratzen saiatu ginen, nola baskoentzaren legea aldatu behar den, nola inbertsioak egin behar diren, eta plangintzen aroari hasiera eman behar zaio. Eta gero, laugarren zutabeak egituratu zuen anetasunan alor emozionala eta ze hori dena, ezta. Guk oso garbi dugu, orain arte Euskararen aldeko mugimenduak eutsi baldin badio erronkari izan dela jendearengatik. Jende anonimo asko, egunero lan eginez, egin du posible, egin dugun aurrerapen hau. Txikia izan da ere, badu protagonista garbi bat, da gure jendea. Herritarrek, egunero euskaltegira joan direnak, euskaltegitan ikasi dutenak, ikastolak erikitzen lagundu dutenak, edabideak eta sustatuta horiek egin dute posible hau dana. Eta jendeari zor genion hori, zor genion eskerrona, eta zor genion mezua, bai? Garbi adieraztea, etorkizunean ere, haiek izango direla protagonista, denok garela protagonista. Gobernu aldaketa batek, ez duela ekarriko arintze bat gure zereginean. Segitu beharko dugula, bakoitzak gauden lekutik, lanean eta bat. Mezu horiek azpimarratu nahi izan genituen. Zuek baloratuko duzue, iritsi ziren edo ez ziren iritsi. Kontseiluaz gain, AEK eta IKak ere, kontseiluaren barruan egoteagatik ere parte hartu zuten, ekitaldiaren antolatzaile ere bazarete, anaitasunan egon zineten, ez dakit zuek nola bizi izan zenuten egun ura, ez dakit norkasi nahi duen, Elios? Igual, lehenengo harra baina bardura igual alde horretatik, pixkat, gero nire iritzia do komentatuko dut. Igual ikuspegi falta dudala momentu honetan, alde horretatik esan nahi dut, antolatzaile zuzenak izan gara, kontseiluaren barruan oso gertutik bizi izan dugu kontu hori, eta larun batetik ona, oraindik gehiago kontrastatu nahiko nuke egon den jendearekin, iritziak entzun, eta azken batean gogoan dut 2014ko udan, hor genbiltzala nahitasuna lotzen, data pixkat hori bili garenok oso gertutik, oso barrutik bizi izan dugula kontu hau, eta hoixe pixkat ikuspegi falta, gauza da zurze pentsatzen duzun, baina gero ederki dakigun bezala gauzak dira bestek nola ikusi duten eta nola bizi izan duten, ez? Azpiz bat pixka bat izan entzen duten, ez? Bai, lehenengo ñabardura hori zen, eta gero bigarrena ni uste dut igual ekitaldiak ematen duela pixkat arlo tekniko guztia eta iraupena eta zer egon zen, eta zer ez, eta ze artista eta emateko, nik uste dut ere niz zintzatek ere galduko alako balorazioetan, nik uste dut errepikatuko ez den kontu bat dela, bai? Askotan korrikan gertatzen zaigu ez, baloratu urepeleko hasiera, eta pixkat, 2 minutuko kontua da, ez da berri zure pelen hasiko, azten gara orduak eta orduak errepikatuko ez den kontu batekin. Eta hori esan da ere, nik uste dut Euskararen gizarte erakundeen kontseiluak, eta azpimarratzen dute titulu osoa, esan den dute pixkat horre ibili garelako dantzan azkenan kontseilu hori da, hainbat erakunde gune baten bueltan, eta erakunde horiek egotea holtzan eta partekatzea herritarrekin larun batekoa oso garrantzitsua izan dela, ez? Ekitaldea bera egitea garrantzitsua izan da, nik baloratzen dut ere manifestaldi batez izatea
egoki izan dela, ezoiko ekitaldi bat izan zen, edukiz betetako ekitaldia, eta edukia zari naizenean, ez nahi zain beste egon ziren diskurtzio buruz, baizik eta hor egotea Juan Cruz eta Maialen, Urko, Demode Kuartet, bertsolariak, ikasi duten batzuk, eskolara eramaten dituzten beste guraso batzuk, korrika, errigora, milaka argi ekimenak, ustute alde horretatik larun batekoa egon izana, Iñakik azpimarratu dituen helburuei begira garrantzitsua izan dela, eta oso ongi egon dela egin izana. Egon daitezken balorazioa gustuetan eta barez, edo nola joan zen ekitaldia. Aspaldi genbiltzan ere Kontseilua Nafarroko mailan nahitasuna eta halako mobilizazioak egiteko bestelako tresnak edo ekitaldiak bilatzen, egiten ditugun manifestaldiez gain edo egin daitezken prentsaurreko edo ekintza zehatzaz gain, eta zer esanik ez egunero erakunde bakoitzak egiten duen lanarekin batera, ez? Eta gero, genean suertatu da, egia esan, ez dela kasualitatea, hauteskundeen hilabete batera, aldaketa hitz egiten den garai batean, nik uste dut bigarren, laugarren zutea beren, eta bigarren helburu hori pixkat ere giharra erakustearena, eta barrura begira ere, eta herritarrok pixkat alduntzeko tresna bat izatea garrantzitsua izan dela. Niri, gustatu zait gaina biek apuntatu zuen gauza bat, eta da manifestazio bat ez izatearen izaera hori, ez? Jai Giroan egindako ekitaldi bat izan zela, ikuskizun bat izan zela, herritarrek parte hartu zutela, baina beste modu batean, ez? Orain arte ohituak ez gauden modu batera, ez? Ezakite zu bat zatozen Nekane, edo ze iritzi daukazun gaiaren inguruan. Bai, nire erabat ados nago, ohiko manifestazio bat ez izateak bestelako ikuspegi bat eta bestelako kutsu bat eman ziola ekitaldiari. Eta ez estetikotasunagatik bakarrik, ez? Baizik eta ez dakit manifestazioak egiten ditugunean beti zerbait salatzeko eta zerbait eskatzeko eta zerbaitik kontra egiteko egiten ditugu, ezta? Eta ekitaldi honek justo kontrako mezua izan zuen nolabait, ez? Nolabait egin duguna plazaratzea, egin duguna erakustea eta horretan ez dakit funtsezko laguntzaile izan ditugun euskaldun guzti horiei gure eskerrona adieraztea, ez? Bai, nik uste klabeetako bat izan dela, suposatzen dut hausnarketa sakona eginen zenutela aurretik honetara ailegatzeko eta ekitaldia formatu horrekin aurkezteko, ez? Eta ez manifestazio moduan, baizik eta ekitaldi moduan. Baina iruditzen zait ere, agian hemendik aurrera hori mantentzea zaila izanen dela, ez? Ilusio hori piztutako, esan bezala, ilusio hori mantentzeko zer egin daiteke garria ez itzaltzeko edo behin olatua pasata. Horretan espezialista gara. Begiratu 30 urte atzera. Ilusioa izaten segitzen du, hemen hile urdin asko ikusten dira, baina hilea ez genuenean kolore hontakoa, horari ginen ilusio berberarekin, ez da. Nik uste dut, Euskaren aldeko borroka ez dala 100 metro lisoak korritzen dituzten korrikalariek duten mentalidadea duen jendearentzat, gehiago da maratoian aritzen den jendearentzat, ez da. Eta orduan, badaude momentu batzuk non sufritzea tokatzen den, beste momentu batzuk non erosoago zabiltzan, baina beti ere jakin behar duzu karrera luze bat dela. Orain egin dugu egin behar zen. Nik pixka bat sensazio hori dut eta horrek pozten nago, ezta? Mezu jakin batzuk bidali behar genituen, gure jendeari eskaini behar genion arro egoteko bidea, eta hori ekarri du, baina gero beste batzuei eman behar genien mezu garbi bat. Anaitasunak izan du ikusten den parte bat, baina izeber guztiek bezala badago parte bat ikusten ez dena. Horren atzean, konseilua ibili da alderdi politikoekin, eta horren aitzakian, azaltzen gugun nola ikusten dugun, zer egin beharko litzateken, eman dituela beste aukera batzuk. Anaitasuna pasatu da, eta beste anaitasuna bat ez dago horrengo hilabetean, eta zai batez ere tokatzen zaigunarengatik.
Baina egongo dira beste bide batzuk. 2010ean euskalgintzako batzuk egiten ziguten kritika zen, manifestazio egiten duzue eta gero desagertzen zarete. Bai? Nolabait pixka bat zuk iradokitzen duzuna, orain berriro desagertuko zarete. Ez, 2010ean euskaraz bizi nahi dut agertu genuen, eta begira zazue 5 urte hauetan, euskaraz bizi nahi dut horrek, ze ekarri duen, alor eta zera desberdinetan, jendearen komunikazio alorrean, asko ekarri du. Ez gara desagertu. Gertatzen dana, badituzula, maratoi honetan, badituzu momentu batzuk, non gehiago ikusten zaituzten, edo gutxiago. Beraz, hor dago kontua. Ez dugu kezkatu behar. Nire soain irekitzen da beste garai bat, hemendik eta hauteskundeak bitartean, non zeregin konkretu bat dugun, bat aldaketa behar dela, bi aldaketa konkretu bat behar dela, eta gure jendeak, euskararen alde egin nahi duen jende horrek, aldaketa horren alde egin behar duela. Aldaketari gabe, maiatzaren 25ean, aldaketa nahi duten alderdi horiek ez badira esertzen mai batean, badakigu zer datorkigun. Datorkigu aurreko urteotan izan dugun egoera bera, hor ere jakin dugu eusten, baldintza makurretan, baina jakin dugu eta jakingo dugu horrerantzean ere. Lanean ari gara, maiatzaren 25ean, posible izan dadien aldaketa. Beste hori tokatzen da orain. Zuzen ere horretaz hitzain nahi nuen, alderdi politikoei deialdi zuzena egin zenieten 13 puntuko dekalogo bat, edo bide horri bat, edo ezakit nola ditu, hori aurkeztu zenuten, orotariko puntuak dauzkagu, hezkuntzari buruzkoak, administrazioari buruz, aurrekontuen inguruan, marko juridikoa, dena gaur egun dagoen azpiegitura hori aldatzeko, baina ez dakit, hau utopiko egia da, edo benetan egingarria da, eta minimoen plangintza bat da. Nola, edo norko erantzun dezake, guziak izan zarete antolatzaile, guziak egon zarete honen atzean, ez dakit nola ikustu duzuen deialdi hori politikariei, ez? Nola, benetan lorgarri alda, egingarri alda. Bai. Ez hor daude lauzutabeen jokoa eta bestela gero ja manifestuan 13 puntuak, ez? Nik askotan azpimarratzen dut pixkate hor daude, 13 puntuetan hasita, ez? Arkitektura juridikoa, hezkuntza politika, baliabideak, zen dut pixkat hor argi dago hauteskundeak irabazten dituzten horiek edo gobernuan dauden horiek bereziki kudeatzen dituzten arloak. Hala ere nik askotan azpimarratzen dut, eta hor, esan dezakegu arlo horiei begira da ez dagoena, ez dagoen arkitektura juridikoa, ez dagoen hizkuntza politika egokia eta ez dauden baliabideak. Esanik ez, euskaltegitatik hasita gaur partida eskasak ere gauzatzen ez direnean, ez? Baina laugarren zutabea eta herri gogoa eta ematen du hemen geratzen dena, baina nik uste dut aldaketaren oinarri horretan, zen dut da gobernuak azken urtetan eta bereziki azken bola honetan gehien egin duena. Zen dut herri gogoa hori gainera pixkat ukitzen. Zen dut oso hizkuntza, oso jardun politiko, komunikatibo, zitala eta maltzurra erabili du gobernuak azken urtetan desprestigiatzeko, baztertzeko, sokoratzeko, hizkuntza paisaiarekin gertatzen dena da adibide esanguratsua, esan nahi dut, gero lanek eskakizunetan beste hizkuntzekin ere gertatzen dena, eta euskararekin dagoena, ere euskaldunetan ere ja liburutegien adibidea eta batez ere bada, dagoen herri gogoa eta dagoen prestigio, dagoen aldekotasun hori zapuzteko egin duen politikoa, gainera beste arlo guztietan egin ez dituzten gauzak. Baina hor egin duena oso maltzurra izan da azken urtetan hori sokoratzeko erabat, eta nik uste dut gero hezkuntzan da adibide garbia. Hori da hezkuntza politika antolatua euskara baztertzeko, beste hizkuntzekin, bereziki ingelesarekin eta beste esperimentu horiekin, til, pai eta horrekin izan da, gainera horretan ere azpimarratzen du ez da hezkuntzak daukan garrantzia, baizik eta Nafarroa osoan hezkuntzan ume euskaradunak eta elanitzak izatea
horrek aldekotasuna handia daukala Nafarroko gizartean, gurasoen aldetik, eta zonifikazioa guztiz gaindituta, horren kontra zital aritu da. Nik uste dut aldaketaren abiapuntua, hau esan ondoren horri buelta ematea dela. Lehenik eta da aldeko jarrera, aldeko herri gogoa gobernuaren aldetik, zen edute hizkuntza paisaiarekin egin den maltzurkeria, zen edute behin eta berriz auzitegian bukatzeko eta desagertzeko eta gaizki koloreztatzeko euskeraz dauden esapideak aurreskolekin gertatzen dena Iruñan eta hizkuntzaren aipatu dut. Horri da abiapuntua eta ezinbestekoa, baina abiapuntua baino ez da. Nik uste dut gero lehenik eta behin beste hiru zutabe horiei heldu behar zaiela, zalantzarik gabe, eta dauden 13 puntuak utopikoa dira, bat ere, esan dute euskera eta edozein hezkuntza, baina kasu honetan euskera normalizatzeko ezinbestekoa diren arloak, egongo dira plangintzak, abiadurak, baina argi dago hala ulertu behar dela, esan dute helduen euskalduntzan izera estrategikoa azpimarratu behar da, baina guregatik esaten dugu, esan dute gakoa hezkuntzan dagoela. Ezinezkoa da Euskal Herri osoan, esan dute beste herrialdetan dauden datuak askotan kezkagarriak dira. Zenbat unibertsitatean ez dauden, zenbat ume dauden ereduan ez daudenak, Gipuzkoa edo Bizkaia batean zer esanik ez, baina Nafarroan hartuta, esan dute ezinezkoa da, esan dute heldu garaia edo askatasunea eta delakoa heldu garaian egotea hemen milaka gazte euskararekin harremanek izan ez dutenak, eta gakoa hortik hasten da, helduen aroan zer eginik badugu, baina hezkuntzarena eta gero arlo sozioekonomikoan, administrazioan, hezkuntza eskubideen urraketa sistematikoa izan da, zer egin daiteken euskeran alde, lehenengo zauriak zaindatu behar dira, hezkuntza eskubideen bermea eman behar da neurrien bidez. Orduan abiadurak egongo dira, zen dute hainbat kontu egiteko, baina utopikoak ez dira eta egin beharrekoak. Eta gizarteak zuk lehen esan bezala, hein handi batean onartuak dituen. Ez badirudi honetan ere gizartea doala politikariak baino aurrerago, ez askoko ongi ikuste dute, normaltzat ikuste dute halako aurrera pausoak ematea, ez? Ezakit zuk nekanez ze ikuspuntu duzun horren inguruan politikariei eskatutakoa gehiagiote den, eta gero ere galdetuko dizuet, erantzunik jaso duzuen dagoeneko. Politikari eskatutakoa, gehiegi ez da, lehen Eliosek esan duen bezala, euskara normalizatuko bada, puntu horiek guztiak beharrezkoak izanen dira. Orain, Eliosek esaten zuen bezala, hor markatu beharko dira epe diferenteak, helburu diferenteak, ebaluazioak egin beharko dira, ikusi beharko da zer zuzendu behar den, zerta jarraitu daiteken, eta bar. Eta herri gogoaren aldetik, herri gogoari gobernu honen politikak egin diona, izugarria izan da. Hemen euskarazko guztia baztertu ez bada izkutatu egin da. Gobernuak izugarrizko interesa izan du hori agerian azal ez da behin. Eta horretan aritu da jotasun. Eta lana, helduen alfabeto euskalduntzen, lana badaukagu eta badago jendea Nafarroan euskararekin inolako harremanik izan ez duen, baina ez dakit euskararekin inolako harremanik izateko inolako intentziorik ere ez duen, euskara Nafarroan badenik eta Nafarrokoa denik, ez dakiena nolabait, ez? Ez dakiena eta gainera, edabide nagusiek esaten dutenaren menpe funtzionatzen duen jendeak, pentsatzen duena hori beste toki batzuetako kontua dela eta hemen ez dugula horrenik. Eta ez dugula zertan. Hori ere, aski harrigarria da, hemen zerbait jakiteari uko egitea, hori absurdoa da, jakintzari uko egitea. Baina hori bizi dugu hemen. Eta horri buelta ematen hasi behar dugu. Alderdi politikoen eta aldaketa politikoaren gaia alde batera utzi baino lehen, esan dizuen bezala, gustatuko litzaidake jakitea, ia hitz egin duzuen haiekin zuzenean, ez bakarrik
anaitasunako ekitaldiaren bitartez, helarazi dizkiezuen neurri hauek eta erantzunik jaso duzuen, edo zenolako jarrerak sumatu dituzuen oposizioko alderdien artean? Nik kezkatzen hauena da galdera. Uste dut galderak erretratatzen zaituen. Bai, utopia, zaila, ez da izer, horrela da, ez da... Batzutan tokatzen zait, diabloaren abokatuaren egitea. Nik egin behar ditut galderak zuek guzitzeko. Guk defendatu egiten gara aldun bezala. Baina, kezkatzen hau. Neurrandi batez, pentsamendu hau edatua delako. Hemen ezin dugula horrelako aspiraziorik eduki. Hori ere kendu digute. Bai? Osea, zapalkuntza maila hain izan da hundia, hain izan da luzea, ze orain behar dugun hori ere ikusten dugu utopiko. Hori, zait oso larria dela. Larria gertatzen delako, Eta larria hori imperantea baldin bada alderdi politikoen estafetan. Claro, horiek pensatzen baldin badut, eske hau utopia da, hau zaila da, hau ezin dugu, ez da egingo. Eta horren kontra borrokatu behar dugu. Pixka bat, esaten dugunean jendeak aktibatu behar dugula aldaketaren alde, hemen konkretatzen da aktibazioa. Sinistarazi behar dugu posible dela. Nola ez da posible izango hezkuntza sailetik atera eta lehendakaritza kokatzea gaia transversalidadea bermatzeko. Nola ez da posible izango B2 bat lortzen duen eredu baten alde pausoak ematea. Nola ez da posible izango plangintzen aroari hasiera ematea. Nola ez da posible izango diru bitartekoak haunditzea. Ikusten balin baituzu 13 puntuak. Dira, logika guztien barruan sartzen diren puntuak. Baina hala ere ikusten ditugu utopiko edo zail. Hor dugu problema. Problema da mentala. Ekonomian gertatzen den bezala, zer pentsatzen dugun horrek definitzen du gure portaera. Eta bat dut hemen apuntatuta, neste zait, UPN-ek, hau, segur, streamingan ikusiko da, igual ikusiko dute, ez ditzak gustatuko hau haien belarrietara iristea, baina uste dut, haien interesetarako hizkuntza politika bikaina izan dutela. Oso ongi egin dute haien interesetarako. Zergatik, aldaketa sozialean funtsezkoak diren elementoak ongi kudeatzen jakin dutelako. Bat, hartu dute hizkuntzaren kontrola. Zertaz hitz egiten den eta nola hitz egiten den erabaki dute gobernutik, inposatu dute. Eta gu ez gara gauza izan beste kategoria batzuei buruz hitz egiteko. Orain euskaraz bizi nahiaz hitz egiten dugunean, haien kategoriak desegiten dira. Bai? Osea, aurre egiteko haien nahi horri guk ereki behar ditugu abilki beste kategoria batzuk. Eta hor ez gara oso fin ibili. Haiek bai, haiek erabaki dute zertaz eta nola hitz egiten den. Hori erabakitzen duenak, iniziatiba hartzen duen neurrian, pentsamenduak lantzen ditu. Jendeak ezin du dana jakin. Are gutxiago bizigaren informazioaren mende honetan, ezta? Ezin dugu dena jakin. Fidatu behar dugu esaten zaigunaz. Eta zer esaten zaigu hori, idea hori euskara zaila da, euskara ez dakizer, gora zibila dakizer, eta bombarde horrek sortzen ditu aurreiritziak. Eta behin aurreiritzi horiek kolokatuta daudela gure pensamenduan, gure portaera definitzen dute. Horri eman behar zaio buelta. Eta soilik eman behar zaio buelta eraginkortasunez, boteretik, botere instituzionaletik, urrengo gobernuak, gobernu berriak, duen lan zailena ez da izango neurri hauek abian jartzea. Baizik eta beste diskurso batzuk elikatzea, beste idea batzuk hartzea iniziatiba lor honetan. UPN galtzen bali badu boterea, gai honi emango dio, ez izan dudarik. Segituko dute oposiziotik edo dagoenekutik, Bueno, zer esan duten alderdi politikoa. Guk hitz egin dugu ez denekin, zertarako joan behar dugu UPN-era koplauekin, ara ez gara joan. Baina bai osa dezaketen horiekin, bai Geroa Bairekin, bai Podemosekin eta bai EH Bildurekin, honetaz hitz egin dugu sakon. Eta gaur da eguna
non ez dugun jaso kontrako mezurik. Ez digute inoiz esan, puntu hau zail ikusten dugu. Horrek, posten gaitu. Gero ikusiko dugu zer egiten duten, segitu beharko dugu. Baina gaur da eguna non hori ez dugun jaso. Guk, garbi izan diegu, gure kontzepzioan, hizkuntza politikak, euskara normalizatu nahi duen hizkuntza politikak behar dituela harreman konplitzeak. Ez da bakarrik zu aintzat hartzen zaitut, baizik eta harreman konplitzeak. Hau da, alor instituzionaletik bakarrik ezin da hizkuntza bat normalizatu. Eta alor sozialetik bakarrik ez dare. Bien artean harreman konplitzeak sortuz aukerak ditugu. Beraz hori behar dugu, hori ez dugu eduki, inoiz. Eta orduan, horretarako eskua luzatu egin diegu, esan diegu. Guk hau egingo genuke, zuek hemendik urrun ez zaudete, lortzen balin baduzu gobernu bat, eta hizkuntza politika berri bat abian jarri nahi baduzue, gure burua gehiago ikusten dugu konplizidadean kritika politika baino. Hori jakinarazi diegu. Baina era berean esan, ez badira sartzen eraginkortasunez, kritika politikora joko dugula. Bai? Eta ez da mehatxu bat. Hori da, dagokiguna. Kontzeko diguten bidea. Neurri horien helburua, zuk esan duzun bezala, da gaur egungo arkitektura hori guztia, UPN gobernuan egon den bitartean, eraiki duena, bertan bera uzteko eta estruktura berriak, lan egiteko molde berriak eta ikuspegi berriak eraikitzen hasteko, baina gustatuko litzaidake eta zuek denok pairatu dugu, baina zuek modu zuzenagoan UPN-ren politika hori, Nafarroako gobernuak euskararen kontra eta euskara sustatzeko lan egiten duten erakundeen kontra ibili duen kanpaina hura. Zuentzat, AEK-arentzat, IK-arentzat, zer suposatu du UPN-ren agintaldi luze honek? Neka? Zer suposatu duen? Bueno, pues suposatu du arazo bat baino gehiago. Esate baterako, UPN-ek euskara ez prestigiatzeak, gizartean ezagunez egiteak, ez da nahizari beharrezko egiteaz, ezagunez egiteak, ezkutatzeak, horrek guztiak ekarri du, jendearen euskara ikasteko motivazio horren ostea nolabait. Garai batean, euskara presenteago zegoenean, jendeak ikusten zuen eta kuriositatea bat zuen, ezkutatzen baduzu ja, kuriositatea ezin dizu piztu. Hori ikaslegoak behera egin du, neurri batean. Ekonomikoki, zer esanik ez, eman dizkiguten diru laguntzak, beti izan dira eskasak. Haiek inoiz ez dute esan nahi izan, zenbat kostatzen zaien beraien zentroetan ikasle ordua, eskola ordua, eta parlamentuan izandako hainbat berriz eskatu ondoren, haiek emandako datu batzuetatik nolabait jaso ahal izan zuten, atera izan zuten ondorio zen, gobernuko zentroetan 11 euro kostatzen dela lan ordua, edo eskola ordua. Eta guri azkenekoetan 0,60 piko zentimo eman ziguten ikasle orduko. Laguntzak oso eskasak izan direla azken aldera. 83an eman zuten kriston makilkada, eta geroztik, gora beratxo batzuk izan dituzte, baina beti atzeraka ibili dira. Horrek zerrekarri da, euskaltegietan laguntza eskasekin beti
gerrikoak ongi estututa ibili behar izan dugu, gutxi gastatu, zaliketa gutxien eginez, eta orain egoera gogortu egin du. Esate baterako gure euskaltegian, beste euskaltegi batzutan egin ez da pasako, baina eske Iruñean ez dago inolako diru laguntzarik euskaltegietan. Gobernuak ez du ematen, udalak ez du ematen, instituzioetatik ez dago inolako diru laguntzarik, ikasleek ematen dutena besterik ez dugu. Eta gure aurrekontuen 50% esate baterako beste erabateko jardueretatik atera behar izaten dugu. Ez dakit, nik uste dut zerarik larrienak horiek dira, eta gero euskaltegiei dagokionez, eraginik larrienak horiek direla, alde batetik ekonomikoki estutzea, gero eta gehiago estutzea, eta beste alde batetik jendearen desmotivazio hori bultzatzea. Bai, lehenik eta behin, igual, nekanek egin duen hasierako abiapuntu hori egokia eritzen zaire, zen dut, helduen euskalduntzea zeitz egitea ez daukagun partida ekonomikoa pixkat zentratu gabe. Bai, komunikatzaile txarra izan naiz, orain deno pentsatzen dugun beti hor dugun itotxe ekonomiko horretaz arituko garela, baina askotan euskaltegi gertatu zaigu hori, ez? Ateratzen garela eta ematen du diru laguntzak ezagartu direnez, hori dela gure errealitate edo problema bakarra ez da inolaz ere, eta igual aipatu duen bezala, ez? Sokoratuta dagoen hizkuntza bat ikasten hastea, zan nahi dut, lan egiteko, administrazioan sartzeko, eskatzen ez den hizkuntza bat ikasten hastea, bihurtzen dute horra pixkat kontu zoro bezala, ez? Horrek mina egiten dio helduen euskalduntzeari, zan nahi dut, dagoen desprestizioa, dagoen lehen aipatu ditudan kontuak, ez? Ikusten ez den hizkuntza bat, eskatzen ez den hizkuntza bat, nahi dute, ogasunean lan egiteko, alemana da inglesa jakiteak 10 puntu ematen dizu, ogasunean lan egiteko, Nafarroan, ez turismoan, eta euskarak ez. Nahi dute, horrek, helduen euskalduntzari mina handia egiten dio, ez? Eta bar, ez? Eta bitartean, politika zehatzak hartu ditu, murgiltzere doa behiteko hezkuntzan alemanarekin, hor Vitor Pradera, edo Vázquez de Maian horren frantsesarekin, oso politika zehatzak egiteko beste hizkuntzen alde. Orduan sortzen du, eta horrek lehen Iñakik aipatu duen bezala ondorioak ditu, esan nahi dute euskal komunitatean bertan, ni hori ikastolan, zeideon bat familia eta sartu berria naiz 3 urte gurasoen mundu horretan, eta baina ingelesak hartu duen zentralitatea, esan nahi dute guraso euskaltzale, euskaldunen artean ere, bitxia da, hezkuntza politika baten ondorioare bada, gehitu behar da ere, noski 2015 urtean bizi garela, eta ingelesak daukan garrantzia, eta mugikortasuna, eta sare soziala, internet, eta barez, baina horrek guztia min handia egin dio. Noski, gero ez da guinolako plangintzarik euskaltegi dagokionez, azken urtetan, eskasak ziren diru laguntza horiek ere desagertu dira, oso eskasak eta inolako eraginik ez zeukaten partida ekonomikoa desagertu dira, harremanik ez eta plangintzarik ez, eta duela gutxi ere batek esaten zuen ez, aldaketa okerrago ezin da, okerrago esaten nuen, eta justo hor paper zaharrak ere ikusten ari nintzen lagun hauetan, duela 10 bat urte hor kateatu ginela hezkuntza departamentuan egon zen murrizketa zela eta horre ekako lagun kateatu ginen, horre Santo Domingo, eta hala ere garai hartan partida zegoen. Banatzen zen partida, gaude momentu batean hango baldintzak asko sobeak ziren, kateatzen ginen, eta mobilizazioak aldatu dira, eta hile urdina edo zaten zuen bezala Iñaki, baina okerrera, diru partida dagokinez ez, noski, desagertu da, baina okerrera egin dezake eta egin du, baina hori da momentua beste bidetik aurrera egiteko eta horra azpimarratuko nuke azken urtetan herritar gutxiagoz dela saldu euskaltegietan, askotan herritar gehiagok jo duela euskaltegietara, bada beste azterketak, adina ordu erabilizala ez, hori da pixkat ere
aldaketa sozialaren kontuak, zenbat ordu ematen dugune euskara ikasteko eta lan kontuak eta bar, baina azken urtetan politika zital horren barruan herritar gehiago jo du euskaltegietara eta adibide edo anekdota pixkat ohikoa aipatzeagatik eremo ezain euskaldunean, esan dute Ribera batean, edo pixkat arrotzago ikusten diren, edo zona ez euskalduna deitzen den horretan gora egin du helduen euskalduntzeak. Lehen minakik esaten zuen bezala, espezialistak ilusioa mantentzen eta gogoak berritzen, ez? Nafarroako gobernuaren, horrein ez bakarrik gobernuaren, baina administrazioaren politiken beste ezaugarri bat da, egun daukagun euskararen legea, edo Baskontziaren legea, duela gutxi moldaketa txiki bat egin zitzaion, ez dakit nola ikusten duzuen lege horren erreforma, nahikoa iruditzen zaizuen, iruditzen zaitez ez, baina ze iritzi duzu horren inguruan. Ongi etorria bazen ordua, eskubide ezari gara, eta norberaren hizkuntza ikasteko eskubidea oinarrizkoa. Ulertzen etzena da, nola kontan beste urtez hori jatu gara. Beraz, alde hortatik positiboa da, behar genuen eskoz ere lehenago, orain etorri da, eta importantea da. Zonalde hortan bizi den jendeak orain izango du aukera bat lehen etzuena. Baina, logikoen bezala, euskararen normalizazioa kontuan hartuta, hori da, bat. Hartu behar diren neurrien artean, bat. Eta beste batzuk behar dira. Baskontzeren legea aldatu behar den lege bat da. Baskontzeren legea sortzen da, neurri handi batez, euskararen garapena eragozteko, ezta? Zonifikazioaren helburua ez da zonaldek errealitate soziolinguistiko desberdinak dituztelako politika desberdinak aplikatzea ahalbidetzea, ez? Hor egon daitezen geldi eta garapena eragozteko. Funtzioa bete du, 29. urtea betetzera doala uste dut, eta funtzioa bete du, eta zentzu horretan hori aldatu da. Behar dugu komunitate osoaren indarra, iritsi behar du gaur egun, zatitua dago behar. Zatitua dago, zabaltzen diren mezuak ez dira berdin iristen batera edo bestera, legeek ere markatzen dute jendea. Gogoan dut, hori hasi nahiz jarren gizan, gogoan aspaldiko zen, dibortzio legea egitzenean, kristoren iskanbilak zeuden. Gaur egun, inorez da eskatzen dibortzioarekin. Dibortzio legearekin. Dibortzio legearekin ez, hor dago, eta jazta, bere putzea. Esan dut, gizarteak aurrera egiten duen neurrian legeak egokitzen dira, baina legeen egokitzapenek ere gizartea modulatzen dute. Hor dago, berain arteko relazio hori. Legea alakoa baldin bada, horrek markatzen du gizarte bat. Eta Baskontzeren legeak markatu du Nafarroko gizartea, euskarari dagokionez. Aldatu behar da. Hori ikusten du garbi. Beraz, positiboa bai, baina behar du gehiago. Nik uste, lege kaskar horretan egin den aldaketa txiki hori, nolabait, lehenko guneko arresian zulotxo bat egitea bezala, iruditzen zain niri, lehenko gunean aritasunan irudikatu zen arresian, esan nahi dut. Nik ez dakit, nizalatza jarriko nuke eskubideak berak bermatzen dituen, nik uste dut ez ditula bermatzen. Zonalde mistoan dituen zera berak, eskubide berak ematen dizkio jendarteari edo, eta zonalde mistoan ere ez dakit bermatuak dauen, ikasi nahi duen guztiak ez dezak ikasi euskaraz, baldin eta kopuru batzuetara iristen ezpada, edo jende kopuru bat elkartzen ezpada, euskaraz nahi duena. Orain, zonalde euskaldunean, bat bakarra baldin bada gaztelaniaz ikasi nahi duena ere, horrek gaztelaniaz ikasteko eskubidea du. Beraz, oso eskubide desberdinak ditugu hizkuntza dela eta zonalde diferenteetan. Eta honek guztiak eragina du ez dakit nolabait
daukagun ikuspegian ere. Ez dakit nola esan, badirudi nafartarrok segun ze tokitan bizi garen eskubide diferenteak izan behar ditugula hizkuntzari dagokionez behintzat. Eta nik uste dut eskubideak nolabait komunitatea bat baldin bada, komunitate horretako biztanle guztiek eskubide berak behar dituztela hizkuntzari dagokionez. Eta hori bermatuko duen lege batetik oso urrun gaudela oraindik eta urrats asko eman beharko ditugula lege horretara iristeko. Bai, horra azpimarratuko nuke alde batetik nik uste dut gauza guztiak eta komunikatiboagoak direnez, azken urteetan gai horrekin izan den bilakaera garrantzitsua izan dela. Hor urteetako kontua da zona ez euskaldunean, ikastolek egin duten bidea eta egiten duten bidea, bestetik azken urteetan, sortzen ikasbatu ezekin batera, zona horietako gurasoek sortu duten dinamika, ez bakarrik urtean behin egiten diren festa horiek eta gainontzeko guztiak, itxialdiak, mainerun, besteak, gauza asko ere hizkuntza eskubideen behatokierekin, beste, gai hori eta azken batean gai horrek zentralitate handi hartu zuen ere anaitasunako ekitaldian, eskertzaren eta alegien konturrekin. Zut horre eman dela borroka edo bide esanguratsua arlo horretan eta ondorioak ere izan dituela. Ez dut aldekotasun handia daukan neurri politikoa dela eta hartu da, azken batean oposizioa ere gehiengoa delako ere parlamentoan, eta lehen azpimarratu duen bezala, ez dut hezkuntzan makillatzen eta askotan kamuflatzen den aldekotasuna handia dagoen, ez du Nafarroako gizartean, eta inkestek ere okerez banago ere esan dute askotan, gurasoen hautua seme-alabek euskeraz ikasteko Nafarro osoan oso handia da, fonetikazioak eta hezkuntzak ematen dituen aukeren gainetik, Orduan, argi eta garbi, eta nire uste dut lehen igual Iñakik iradokitzen zuen pedagogiarekin eta doatxo batek esaten zuen didaktikarekin, baina boterea erabiliz aldatu behar den, baina enborrez neurri bat da, hezkuntzaren kontua. Zoritzarrez, askotan nik alderdi batzuei eta testinguru askotan 13 horietatik pixkat aipatu duten neurri bakarra. Urtetan, eta zoritzarrez, askotan euskararen normalizazioan izan den eztabaidetan eta lehentasunetan eta horrela, askotan hor geratu da. Mugatu da aldaketa horretara, ez? Aldaketa horretan, eta gero, etorri den aldaketa txikia bermatzeko ja zegoena, ez? Baina, esan dute, zorionez pixkat lehen Iñakik azpimarratzen zuen bezala, bestelako zutabeak, bestelako kontuak eta askotan aipatzen dira, gizarte batean, azken batean gizarte heldua da, esango dugu guk ere pixkat helduen euskalduntzetik, baina helduen espazioak eta isialdia, administrazioa eta hezkuntza eskubideen urraketa bereziki helduen arloan ematen da, poliki lehentasun horiek ere mahai gainean jartzea ezinbestekoa da. Nuke solasaldia amaitu nahi, aipatu gabe azken inkesta soziolinguistikoa, Nafarroako gobernuak horren berri eman zuen duela gutxi ere, badirudi azken aldian pilatzen ari zaizkigula eztabaida gaiak eta dakoak, eta horrek ere kalapita handia sortu zuen baita euskaldunen artean, eta euskalgintzan dabiltzenen artean ere, batzuk zentratzen zirelako inkestaren alde ez zain positiboetan, beste batzuk nahiago zuten inkestak berez eskaintzen dituen datu objektiboki positibo horiek nabarmentzea. Ez dakit zuek nola ikusi zen dituzten datu horiek, gogoraraziko dugu ezakienarentzat berez zeudela datu on batzuk esaten zutenak ezagutza maila handitu egin dela, batez ere eremu mistoan eta ez euskaldunean, baina euskararen arnasgunetzat har ditzakegun beste horietan erabilerak mantendu edo pixkat atzera egin duela. Gehiegi zentratu gara horretan alde negatiboetan edo errealitate bat da eta hausnarketa egin behar dugu horren inguruan.
Nahi duzu? Ez dakit, nik uste dut errealitate zati bat ere izan dezakela, baina daukagun egoera eta daukagun legearekin eta daukagun gobernuarekin, normala gobernuak oso ongi egin ditu lanak, nire ustez. Nire ustez oso ongi egin ditu bere lanak, eta, bueno, zonifikazioa egin zuen tokian eta egin zuen moduan egiteak, bazuen bere zentzua. Nolabait, despoblatzen ari den zonalde batean, eta adinez oso nagusia, jendea adinez oso nagusia den zonalde batean, onartu edo bermatu zituen eskubideak, hortik kanpo ez. Eta orduan, nolabait, arnasgune horiek hor daude. Eta arnasgune horietako asko, edo batzuk, oso komunitate txikiak eta ertziak dira. Eta horrek, komunitate txiki horietan, ez dakit adriloren burbuja zela eta ez dakit zer. Egin dituzte, hainbat etxe bizitza lekun berrein ez edaterako. Ez da, beste munduko, ez dakit nola esan, oso herri erabat euskalduna izan, beti izan da hiriburua eta hiriburuak administrazioarekin lotura handia izan du, eta, erdarak izan du presentziatxo bat, baina, orokorrean euskalduna zen. Eta hor egin zituzten hainbat etxe bizitza eta hainbat jende joan zen horra euskara zetzekiena, eta orduan herri txikietan horrek goratu egiten du nolabait erdararen presentzia eta murriztu euskararena. Beste alde batetik, legea behar bezalako izango balitz, udalek, edo ez dakit, udalek kasu horretan adibidez, izan lezakete laguntza jende horre, nolabait euskara irakasteko, edo euskara irakasteko beharra sorrarazteko, edo euskara irakasten laguntzeko, edo dena delako, baina horrenik ezer ez dago. Orduan, nik uste dut kontuan hartzeko datuak direla. Orain, horrek ez du esan nahi, euskarak horrera egin ez duen. Nire ustez? Honek ematen du beste hitzaldi bateako, baina nik idea batzuk apuntatu nahi dut gutxienez zalantzak eragiteko. Bat, iturriak ematen duena ongi kontatuta dago? Hori da lehena, esaten ari gara, hainbeste euskaldun gara, eta ondorioz hainbeste erabiltzen da, ezagutza erabileren arteko erlazioa da ekiz. Eta horrek egiten du gora da bera. Iturria dator erroldatik. Errolda egiten zen familiei galdetuz, bati gainerakoen gainean. Orain egiten da desberdin, orain egiten da lagin bat hartuta. Eta lagin horretan, niri tokatu zizaidan, izan nintzen aukeratutako horietako bat, niri galdetu zidaten familia guztiari buruz. Nik esan nuen, hau eta beste. Gure amari galdetu izan baliote, nik frantzesa ote dakidan, gure amak esango luke, primeran. Berak entzun du, batzutan tokatu zai, nire txapurreo txar horrekin, ez dakienari iruditzen zaio, asko dakiela besteak. Ordu, problema bat. Hau da, kontatzen diren guztiak ongi kontatuta ote dauden. Hartzen baldin baduzue datuen talaia liburukia, lehen liburukia, honetaz azterketa egiten denean, Eustatetik inera daude 300.000ko diferentziak. Batzuk esaten dute 300.000 euskaldun gehiago dagoela bestek baino. Zergatik, galdetzen delako, idazten dakizu, irakurtzen dakizu, izkietan, lautrebetasunak. Eta gero, hoien arteko erlaziotik ateratzen dira kategoria batzuk, eta kategoria horiek badoaz murrizten. Hau da, lehendabizikoa da, iturria ez da fidagarria. Gure ustez bintzat ez da fidagarria. Hor, egin beharko litzateke, hizkuntzaren normalizazioa, ongi menderatzeko, behar dira datu egokiak. Eta datu hauek Espainiak ematen dizkigu. Ez ditugu lortzen. Bat, bi. Azten ari gara, evidentea da. Baina ze kalidadez azten ari gara? Hau da, eskolatik ateratzen diren guztiak danak euskaldun? Angeles Iztuetaren garaian, ari naiz EAEZ, hemen espaitagin, egin zuen azterketa hau, Europako zerarekin guzta, bakizue,
B1, B2, C1, C2, pelikula horretarako, markorako. Eta orduan, ondorioztatu izan zuen, D ereduan, ehuneko 60, hau da, bi herenek lortzen zutela B2. Besteren hori etzen iristen B2 hortara. Horrek zesan nahi du, eskolak bere funtzioa egiten duela, baina bere funtzio hori baldintzatzen duela inguruneak, segun ze ingurune soziolinguistikoa den, baldintzatzen du familiak, badaude beste baldintzapen batzuk. Hau da, produktuak, zilegi bekit horrela hitz egitea, baina produktuak ez dira homogeneoak, ez da erdararekin gertatzen dena, erdaldun sartzen dira eta erdaldun ateratzen dira. Ez, ikaste prozesua dago. Beraz, kalitatean ere ditugu problemak. Eta hirugarren problema dago aukeretan. Zuk euskara jaso bai, baina gero ez baduzu aukerarik, hizkuntza ez bada erabiltzen, gauza guztiak bezala, egiten da kamustu. Eta azkenean ze pasatzen da, uzten diozula erabiltzeari, eta denboraren poderioz zure gaitasuna jaisten dela. Beraz, hauek aztertzen dira danak unitate homogeneoak balira bezala. Eta esaten da, hainbeste gara, hainbeste erabili behar da. Eta sostengoa, claro, euskalgintzari dago elikatzen, Esan ez da erabiltzen. Zergatik, ezke, denok ezagutzen dugu potroso bat edo beste, euskara jakin bai eta erabiltzen ez duna. Eta orduan, sensazioa da, bai, baina badaude destinatu batzuk. Aita eta ama euskaldunak direnean, transmisioa ia erabatekoa da. Kontxo, transmisioa ezin da egin, iztegin gabe. Bai, hau da, aukera onak direnean, euskaldunak betetzen du dagokiona. Baina ez dira onak beti. Beraz, hemen dugu problema bat. Arazo soziolinguistikoa ongi aztertzeko oraindikan aleginak egin behar ditugula. Eta gero beste bat da, azterketa hori egin gabe ari garela komunikatzen bat ere kontroli gabe. Euskaraz darabiltzen, eta horrelakoak. Gaizki, ustez, hain ausartak ezin dugu izan. Eta, karo, besteek erabiltzen dute, eta erabiltzen dute maltzurkeriaz, badakite horrek eragiten diola herritar neutroari. Bai, herritar neutroak pensatuko du, hizkuntza bat egiteko alegina handia da, interes desberdinak ditut, hautatuko dut bat edo beste. Hau, ez bada erabiltzen? Hemen kontu zibili behar dugu. Txillardegi zenak egin zuen, eta herri honek eman ditu soziolinguistia paregabeak eta batzutan gehiago begiratzen diogu kanpoko zeari, bertakoari baino. Ustez, esan duen bezala, Txillardegi zenak egin zuen bere tesia, beharekin harremana izan duz, zuetariko asko bezala, eta beak hainbat aldiz azpimarratu zidan, berentzat ekarpenik handiena, euskal normalizazioari egin dion ekarpenik handiena liburu horretan bildu zuela. Aplikatu zuen eredu matematikoa realidade honi. Jakiteko, ze espero dezakegun alako ezagutzatasarekin, ez da? Olako ezagutzataz bali bada, zein da behar espero dezakegun erabilpena? Ze, karo, euneko erabilpena da guztiz, guztiz ez duzu inorekin hitz egiten, euskaldunak euskaldunen artean, alako sekta moduko bat ginateke, ez da posible, bai? Beraz, zer da optimo? Ze franja da optimo? Bueno, pues hori aplikatu den herrietan ematen du espero zitekenaren gainetik gaudela beti. Jode! Espero zitekenaren gainetik gaude alako datuekin, alako, bai, ditugun kalidade problemakin, ditugun aukera faltakin, eta, batzutan flagelatzen gara gehiagi. Nik uste dut, Nafar gobernuak berriro ere jokatu duela bere papera, herri gogoari, eurra, igatu zutabe hori, datu guztiak erabiliko ditu hortako. Guk iradokitzen badizkiogu, askoz ere hobe, baina pensatzen jartzen balin bagara, oso dudazkoa da datu hori, oso dudazkoa da. Eta bukatuko dut, aukera eman dizun, bukatuko dut, egiten da kale neurketa. Ni ustez kale neurketa horrek evoluzioa behar du. Ematen digu, eman lezakenaren parte bat bakarrik. Hau da, kalean nago, pasatzen dira bi eta erdaraz ari dira. Eta puntatzen dut bi erdaraz. Bai? Eta dira, alako adinekoak eta alako ez da.
hortik duela, uste dut, olako... Baina ez dakigu horiek euskaldunak diren edo erdaldunak diren. Bai? Orduan, entzun ondoren galdetuko bagenie, zuek euskaraz badakizue? Eta esango badigute, ez, ondorioz da, ezin dute. Entzun duguna dago logikaren barruan. Entzuko hori egin ondoren, ikusiko bagenu, galdetutakoen ehuneko ez dakitzen batak, euskalduna izan da, euskaraz hitz egiteko aukera bazuen, eta etzen ari, orduan atera ondorioak. Baina, gero, ateratzen ari gara ondorioak, ze oinarritan ez dakigula. Ne ustez, azterketa horrek ere evoluzioa behar du. Badakit, komplikatzen duela, baina era berean behar dugun datuak eskatzen du beste setasun maila bat. Bueno, Iñakik esan duenaren ostean, ez dakit zer gehiago bainatu nahi duzun, Elios, zaitut lehen hori itzein izan nula, baina ez dakit gogoak entzizkizu da. Ez, horre ipatu duen nola aritu diren gainera herri gogoa zapusten eta ez dute berriz komunikatzaile txarra bihurtuko naiz, pixkat Maximinoaren bozeramailearen egiten, ez? Gainera herri gogoa, esan dezakegu, zaindu nahi izan duela. Eta bitxia da, ze datu hauek eta lakoak aurkeztu dituztenean, Maximino Euskal Herriako zuzendaria oso gutxitan ikusi dut, horrela bizpairu adirazten nola titularrak eta azken urtetan gutxi eta adiraztenak ere eskasa, baina egin ditu bitan edo hirutan, kontoen bueltan izan da zona euskaldunean, bakarra erbaldunen aldekotasune eza. Adierazki duen kezka, euskararekin arduratu behar duen kidea Nafarroan, Euskal Herriako zuzendariak, atera direnean datu hauek, kezkatik azpimarratu du, zona euskaldunean, euskaraz moldatzen ez direnek izan duten kontrako adierazpen hori eta igo egin dela. Zona euskara izan da gaina bere kezka bakarra eta azkenean bilatu duen titularra azken urte huetan. Iruditzen zait pixkat guzti surrealista eta eskandalagarria. Zer gertatzen den zona hauetan baldu den, ez dakiz zer, gero datu gintzen egon daitezken gora bera guztiekin. Baina bai berak eta Julen Kaldo berak, Euskal Herriako beste burua bilatu den titularra hori izan da. Kezkatuta gaude horrekin, iruditzen zait guzti surrealista eta kezkagarria. Eta gero ja datuetatik aparte eta pixkat, Paulek ere naitasunaren bueltan egin zuen artikula izan zen betikoa, botilaren zera, eta ni horretan baikor naiz, botilaren erdia beteta dagoela, bete dugula, gainditzera jo behar dugula, eta nizu da datu objektibo batzuk badaude, hezkuntzan datu objektibo zitalo batzuk badirela, hezkuntzan esan dezakegu atzeraldi bat eman dela datuetan, baliabideetan zer esanik ez, partidak izoztuta daude, prestigioan egon den atzerapena, baina nik uste dute euskarazko edabideen egoera Nafarro honetan 2015ean azpimarratzekoa dela. Euskaltegiek egunerokoan egiten duten lana, hezkuntzan eragileek egiten duten lana, euskarazko sorkuntzak, Nafarroko txapelketak duen pixka bilakara eta bar, ez dut alduntzearen bidez eta herri gogoaren bidez espazioak lortzen ditugula, irabazten ditugula, ez dute euskararen egoerak gora egin du euskal komunitatearen eta euskaren eguneroko egoera osasuntzu hori, datuetatik aparte, alde horretatik baikor eta argi dago azken urtetan aldeko bilakaera bat eman dela, eta nik uste dute politikare zentzu zabalean ulertuta, ez bakarrik hauteskunden joko politiko horretan eta baldintza sozialak horrela hartuta badugula oraindik egiteko, alduntzeko eta inoren zein egon gabe egin ditugu 11 eta egin ditugula beste 11 eta ni uste dut ibilbidea baikorra dela, argi dago asko dugula jokoan, egiten ez dena eta handia delako eta egin dena oso maltsurra izan delako, hasierara itzulita, euskaltzaleok eta politikaren zentzu zabalean hartuta, zigletatik aldaketa behar dugula Nafarroan hilala bizikoa moldatuko gara iritzi ezean, jarraituko dugu, eta eragingo dugu aldaketa politiko zentzu zabalean izan dadin, esan nahi dute
eguneroko bizitzan. Bueno, orduan hasi bezala amaitu eginen dugu, aldaketaz hitz egiten hasi dugu, gaurko solasaldia aldaketaz hitz egiten bukatuko dugu. Mila esker hirurogei, Iñaki Lasanek eta Mendi, Elios del Santo, eskerrik asko. Eta eskerrik asko nahi etorri zaten guztioi. Azken ohartxo bat, urrengo astean, Nafarroa ofizialetik Nafarroa Herrigalera zikloaren bigarren solasaldia izanen dugu, maiatzaren 5ean, asteartearekin, atxaldeko 7etan, eta kultura ereduez mintzatuko gara, kulturarloko hainbat gonbidatu izanen ditugu, Inigo Astiz lankidea, Inigo Astiz kazetari izanen da moderatzaile, eta gaurkoan bezala, honea hurbiltzen ez baldin bazarete, streaming bidez ikusteko aukera ere izanen duzue, berria.eus, euskalherriairratia.eus eta nafarroa.itza.eus webunetan. Esan dakoa, eskerrik asko, denoi, eta hurrengo arte.